Euskara ez dakit, baina molde horretako literatura oparoarekin Euskal Herria salbatu dela dirudit. Iragana ahalik oneskien duplika dezagun tradizioari den mendreneko ñabardura erorik ekarri gabe. 19. mendeko klona ideologikoak izatearekin aski zaigu azkenean. Deitzi eta tarrapataka sukaldera garraiatu esnea furneoaren plaka beroaren gainean pausatzen zen. Gatzagia botatzen zitzaion, koilaratara bat eskaz eta uzten zen. Aurrek eskolako lanak egin bitartean, kaiatzera burburaka eta ketan. Biderkatze taula madarikatuak ikastean, bata edo bestea, amaren errabiarazteko ontziaren ondotik pasatzen zen. Jostari gogortzen ari zen esnean behatza sartuz eta zuloak eginez. Ez dezaket, erran orduan Europako laborantza elkarteko arau higienikoak oro segurtatuak zirenik. Ez naiz fida. Badaki tapatza handitik irazki batean edatu oial mehar baten bidez, esnea ferblankasko pertsera iragaten zela. Noizbehinka jinen zen gaznari gustuaren emateko oialura asunez iaurgaitzen zen. Oialaren solan gero zer nahi kausi ziteken. Kaka pikor beltz biribilak, ardi jatzak eta deizteko unean ilunetik argirako ibilaldian kali tarrapatu ulutzak. Oren baten buruan esnea ekaitua zen eta pasta hartan zilarrezko koilarazutik egon ziteken. Ore ura genuen eskuz zeakatzen, purruskatzen, errausten, gazuraren mendetik askatzen.